Gaur hemen labetik beste sindikatuekin bildu gara, Steilas, Komisiones eta UGT-rekin salatu nahi dugulako hezkuntza sailaren aldebakartasuna eta hartu dituen zenbait erabaki. Estabilizazio prozesuei dagokienez, 2022ko lan eskaintza publikoari dagokionez, labetik uste dugu oraindik hobekuntzarako tartea badagoela eta ezkutuan dauden zenbait zerbitzu eginkizun egiturazko bihurtu eta bertan karreradun funtzionarioak izendatzeko aukera badagoela. Lan akordioari dagokionez ere, uste dugu negoziaketak behar duela beste apustu bat, behar duela beste zenbait urrats, eta hartara dei egin nahi diogu hezkuntza sailari, beste sindikatuekin ere bat eginez, atzera egin dezan, izan ditzaken zenbait asmo uste zurrumurru edo erabakietan. Batetik, ez dugu egoki ikusten inolaz ere ordezkoen egoera OPEen emaitzei lotzea, ez dugu zerrenda preferenterik onartuko labetik, guretzako egokia estelako eta gainera Nafarroan ikusi dugulako eskolen kalterako eta langileen kalterako dela. Eta bestetik ere esan nahi dugu, presentzialitatearen inguruan guk atzera pausurik ez dugula onartuko gure lan baldintzetan. 30 orduko presentzialitatea eskoletan zein uztaileko zurrumurruak. Beraz, hezkuntza sailari dei egiten diogu gai horietan argitu ditzan zeintzuk diren gurekin adostuko diren puntuak, langileei dei egin nahi dizuegu maiatzaren 24an eskoletan elkarretaratzeak burutu, salaketa hauekin bat egin eta hezkuntza sailaren aurrean gure marra gorriak adierazteko. Animo langile!